Baina nola zoaz horrela? Baina esan dakizu josten, nola atera zaitezke horrela kalera? Baina arropa horrekin ongi etorriko nauzun ere zuela. Gaur, ikastolarian naiz eta halako arropa eraman dut. Eta badirudi batzuei ez zaiela gustatu. Eta orduan niri trufaka ibili dira. Egia da trufaka ibili dela eta guztiak bromak zirela, baina egia da baita ere ohitura asko dugula besteei esateko nola jantzi behar diren edo nola jantzi behar ez diren. E, Gaurkoan trufa moduan hartu ditut, egia da hasi dela eta dela josten, nire txalekoak ez duela modurik, izaten esan diate, txalekoa eta arropa fasigulotan erosten ere zela. Baina galdera da, zergatik dugu ohitura hori besteen arropaz hitz egiteko? Zer azora dizue zuei ba? Berdundillo, ez? Ba, noa, ez dakit, nire alde intimoak erakusten, zer azora dizue zuei ba? Besteen gauzak nola kritikatzeko moduari zergatik